Ciudadanos, Vox eta Partido Popular alderdiek iragarri zuten bisitaldia gure herriarekiko beste eraso bat da. Ankerkeri osoz egina gainera, ulertezina eta onartezina deritzogu jokabide horri. Argi ikusten baitugu, horren atzean ezkutuko interesak daudela eta faxismoarekin antza osoa duen praktika dela. Herri oso baten sufrimendua erabili nahi dute haien arteko leia elektoralerako. Badakigu gure herria ez dela haien helburua, berez aski larria litzatekeena. Are zikinagoa da jokabidea, gure herria aitzakitzat hartu nahi dutelako, eskubide eta askatasunen ukaziorako aitzakia eta simboloa bilakatu nahi dutelako. Badakigu zer egin, zer nahi duten eta erantzungo diegu aukerari eman gabe errealitatea manipulatzeko. Legitimitate osoa izango genuke gure herrian sartzen ez usteko, provokatzera, erasotzera, tensioa sortzera eta elkarbizitza ustera datozelako. Horregatik, uler dezakegu enfrentamentuak saiesten, saiatzearekin ideia hortatik abiatuta bestelako erantzun motak planteatzea. Konpartitzen ez ditugun arren, guk nahiago genuken erantzun bateratua izatea. Herri osoarekiko ardura dugulako, Altsasurekin elkartasuna adierazi duten pertsona guztiekiko ardura dugulako, eskubideen errespetua eta askatasunaren gainean eraikitako elkarbizitza sinisten duten pertsona guztiekiko ardura dugulako. Gure ardura zehatza da, bihar etorriko diren hoiek hemendik aterakoan ahulagoak izatea. Darabilzkiten mozorroa kendu eta zer diren erakustea. Gure minarekin jolasean ari direnak, gure eskubideak zapaltzen dituztenak, gure herria errespetatzen ez dutenak, justizia ukatzen digutenak, hitzik eta erabakirik gabe utzi nahi gaituztenak, enfrentamentua bilatzen dutenak, etekin politiko elektoralak eta pertsonalak aterako dituztelakoan. Iraganera bueltatu nahi dutenak, guk guztiok mozorroturiko faxismoaren ur ilunetan itotzeko. Hoiek ez dira ongi etorriak gure herrian. Hoiek ez ditugu ikusi nahi hemendik. Ardura horrengatik erabaki genuen erantzun herritarra, bateratua, zabala, duina eta bilatzen duten enfrentamenturik gabea ematea. Lehen urratsa manifestazio hau izan da, bakean utz gaitzatela aldarrikatzen. Urrengoa bihar egingo dugu, Giortiako plazan egingo dugu eskubide eta askatasunen gunearekin. Aldarrikapenez betea eta aldi berean alaitxo eta festiboa izan nahi duena. Bihar etorriko diren horiek lapurtu nahi diguten guztiari herriari azken finean. Gune horretan parte hartzera animatzen zaituztegu, zuen ekarpenak egitera, gu guztiokin eguna pasatzera. Zalantzari gabe, egun intensoa izango da, emozioz beterikoa, ilusio eta amets askotarikoa.
Guzti honetatik, altsasu gure herria indartua ateratzea da gure nahia eta desioa. Milaka esker berriro ere hemen zaudete guztioi. Aupa altsasu, utzi altsasu bakean.